pentsazu bueltie, kentzizu regile, da beste tela bat. Orduan dago zuzelan bitela. Ipintzezu pizue, kentzizu goikotelie, eta dago zu bakarrik auritelie. Da hori zikatu den ikin. Gatzena... Papela telan pegata geratzen da. Papela telan geratzen da. Zeran duz? Eskin barrilla, por supuesto. Ondo, perfecto.
listo. Oin, hau behin bidea. Da honan geratuko da. Rengo batelez. Da gorantz. Tak. Beti sartzen da dizu. Tak. Listo. Ahí está.